daukagun uin funtzioa, R posizio vektorea eta T-ren menpea izango dugu. Eta Hamiltondarren autofuntzioak ateratzeko daukagun ekuazioa, badakigu dela energia zinetikoari dagokion eragilea Laplaziarra, eta gero daukagu energia potentziala R-ren menpean izango duguna ere bider uin funtzioa da berdin autoarioa bider uin funtzioa. Hau da garatu behar dugun ekuazioa. Bueno, kasu bakoitzean energia potentzial bakoitzarako hementxe daukagun 3 dimentsioko deribatu partzialen ekuazioa garatu beharko dugu. Gertatzen dana guk daukagun energia potentziala baldin eta orokorrean R-ren menpe izango duguna, baldin eta banangarria bada, horrek esan nahi du, X, Y eta Z ekarpenak era bananduta agertzen direla, beraz holako adierazpen bat badugu, orduan, geratzen zaigun Hamiltondarren autofuntzio betetzen duten ekuazioa, askoz errazagoa dugu, eta bihurtzen zaigu dimentsio bakarreko ekuazioak bihurtzen zaizkigu. Bueno, hori ikusteko nolabait, kontutan hartu behar dugu, hementxe daukagun energia zinetikoa beti banangarria dugula. Oda, jarriko dugu, hementxe daukagun ekuazioa dugu alde batetik, -h barra karratu zati 2m, hau doa biderkatzen Laplaziarra da lehenengo uin funtzioaren x-ekiko bigarren deribatua, gehi uin funtzioaren y-ekiko bigarren deribatua, gehi uin funtzioaren z-ekiko bigarren deribatu partziala. Ikusten duzuenez, beti energia zinetikoa beti dugu banangarria. Normalean, energia potentziala ez, baina baldin eta banangarria badugu, orduan geratzen zaigun ekuazioa uste dugu. Bider beste ekarpen bat izango dugu bider uin funtzioa, gehi 3. ekarpenen bat z-ren menpekoa bider uin funtzioa. Hori da berdin, bider psi. Bueno, kasu honetan, aplikatu dezakegu hau aztertzeko aldagai banangarrien metodoa. Aldagai banangarrien metodoa, hortxe goian daukagun ekuazioa aztertzeko, eta horren arabera, hementxe daukagun uin funtzioa, goian daukagun Hamiltondarren autofuntzioa, printzipioz R-ren funtzioan daukaguna, era bananduta bezala agertzen zaizkigu, izango dugu ekarpen bat X-en menpekoa, beste Y funtzio bat Y-ren menpekoa, era honetan adieraziko ditugu, eta beste Z funtzio bat hori bakarrik Z-ren funtzioan izango duguna. Hori ikusteko egingo duguna izango da, zuzenean, hementxe daukagun goiko ekuazio honetan, ordezkatuko dugu hementxe daukagun uin funtzioaren adierazpena. Bueno, hasiko gara, -h barra karratu zati 2m uin funtzioaren x-ekiko bigarren deribatua aztertzerakoan y eta z-rekin doazen ekarpenak ez dute inolako eraginik, eta bakarrik daukagu ekarpen hauze, gero daukagu -h barra karratu zati 2m gauza bera x eta z-rekin, eta bakarrik agertzen zaigu y-rekiko bigarren deribatua, eta gero daukagu x, y, z-rekiko bigarren deribatu partziala. Gehi v bat x-en menpean dugu x, y, z, gehi v2 x, y, z, gehi v3 bider x, y, z, da berdin energia x, y, z. Bueno, orain, egingo duguna izango da hementxe goiko ekuazioa zati uin funtzioa egingo dugu. Beraz, biderkatuko dugu, zataren goiko uin funtzio hori, zati uin funtzio osoa. X, Y, Z uin funtzio. Hori egiten badugu, geratzen zaiguna ondorengoa da. -h barra karratu zati 2m,
zati x z egiten badugu, bat zati x geratzen zaigu. Eta x-en x-egiko bigarren deribatua. Bueno. Hau jarriko dut, honen ostean jarriko dut hementxe daukagun ekarpena, beraz ordena pixka bat aldatuko dut ere, gero interesatuko zaidan ondoren ikusiko dugun bezala. Oraintxe joango gara ekarpen honekin, minus h barra karratu zati bi m bat zati I, eta irekiko bigarren deribatua, eta honekin lotuta jarriko dugu hemetik energia potentzialekin datorren bigarren ekarpen hau, bider v, minus h barra karratu zati bi m bat zati z, eta z-rekiko bigarren deribatua, eta v2, beraz badaukagu ezkerreko aldean agertzen diren ekarpen guztiak, eta eskuinekoa energia. Eta energia hori, Hamiltonen autobalioa dana, konstantea da. Ikusten duzuenez, hau emeko guztia hau, dana x-en funtzioan daukagu. Bigarren ekarpen hau, dana i-ren funtzioan. Eta hementxe daukagun hirugarren hau, dana z-ren funtzioan daukagu. Guzti hauen batura, konstante bat izateko derrigorrez bakoitza konstante bat izan behar du ere. Beraz, hemetik ateratzen duguna zera da hau bat konstante izan beharko dela, gero bestaldetik hau ere beste bi konstante izan beharko dugula, eta hirugarrenez hau hiru konstante izan behar dugula. Eta hiru hauen batura, zer esanik ez, derrigorrez eman behar digu. Beraz, ekuazio honetatik hiru ekuazio diferente ateratzen zaizkigu. Lehenengoa, minus h barra karratu zati bi m bat zati x gehi v bat berdin e bat dugula, hirugarrena minus h barra karratu zati bi m, ikusten zuen goikoaren antzekoa, baina irekin, gehi v2 berdin beste konstante bat, konstante horri e2 deituko diogu, eta hirugarrenez gauza bera, baina z-rekin. Ointxe egingo duguna izango da hementxe agertzen diren hiru ekuazio hauek, beste forma batean jarriko dugu, azken finean egingo duguna izango da, bakoitzak, adibidez lehenengoa, egingo dugu dana bider x. Dana bider x egiten badugu, horrengo honetara eramaten gaitu. Dana bider x, beraz emekoa joaten zaigu, geratzen zaiguna beraz, da v bat bider x, da berdin, e bat bider x. Ikusten duzuenez, hemetxe geratzen zaiguna da, dimentsio bakarrean genuen Hamiltondarren autofuntzioa geratzerakoan genuen antzeko ekuazio bat. Hau izango litzateke autobalioa, hau x da kasu honetan erabili dugun, x-en menpekotasuna ematen duen uin funtzioaren ekarpena, eta gauza bera beste osagaekin. Beraz, ze egin behar dugu? Bueno, jarriko dugu lehenengo osagai bakoitzari dagokion ateratzen zaigun ekuazioa, danak dira nolabait baliokideak, eta beraz, hementxe daukagun hiru dimentsioko ekuazioa, ekuaziotik pasatu ingara hiru ekuazioetara, eta bakoitza hori bai dimentsio bakarrekoa. Eta dimentsio bakarreko ekuazioak garatzeko lortutako estrategia eta teknikak erabil dezakegu, hauek aztertzeko. Orduan, hori izango dugu hemetik daukagun helburua, beraz, aztertu beharko dugu dimentsio bakarreko
Hamiltonaren autofuntzioa. Zer esanik ez, hau egiterakoan, ez zaigu segurazki autobalio bat bakarra aterako, ez? Baizik eta hemetik, aterako ditugu, diferenteak, eta diferente horiek izendatzeko, halako, erabildezakegu halako, zenbaki kuantiko bat, n bat zenbaki kuantikoa, x osagairi dagokiona adibidez, n bat, eta mentxe energia, e baten ordez, deituko dugu e azpi n bat. Gauza bera, i osagairekin aztertzerakoan, nolabait egoera diferenteak aztertzeko, eta izendatzeko beste azpindize bat erabiliko dugu. N2 kasu honetan. N2 eta energia, E2 non ordez, deituko dugu E azpi N2. Eta Z osagairekin gauza bera. N3 kasu honetan erabiliko dugu indizea zenbaki kuantikoak, hirugarren dimentsio honetan agertzen diren zenbaki kuantikoak adierazteko. Beraz, oraintxe, baldin eta gure energia potentziala banangarria bada, orduan, 3 dimentsioko Schrödinger ekuazioa, 3 ekuazioetan banatzen zaizkigu, baina ekuazio bakoitzak dimentsio bakarrekoa. Eta gure burua izango da, ekuazio bakoitzeko autofuntzioak eta autobalioak ateratzea. Eta baldin eta, ateratzen ditugunean, orduan, atera dezakegu 3 dimentsioko autofuntzioak izango dituzte orokorrean 3 zenbaki kuantiko N1, N2 eta N3, hauze R-ren menpe izango ditugunak, eta hau izango dugu alde batetik X-en ekarpena ematen duena, lehenengo ekuazio honetatik atera ditugunak, iren ekarpena ematen duena, eta azkenik Z ekarpena ematen duena. Beraz, hauek izango dira 3 dimentsioko Hamiltonaren autofuntzioak, eta energiak ere, zer esanik ez ere, beste 3 zenbaki kuantiko berdinak izango ditu, eta energia osoa, 3 dimentsioko Hamilton hauen autofuntzioen autobalioak izango dira dimentsio bakarreko ekuaziotik garatutakoen baturak izango ditu. Beraz, interesgarria izan daiteke, izan ditzakegun kasu diferenteetarako ekuazio hauek aztertzea eta adibide diferenteetan ikusi nola hause implementatu egin dezakegun, eta hemetik atera ditzakegun ondorioak, ikusten duzuenez zenbaki kuantikoa gehiago dituenez, horrek ekarriko duen ondorio bat endakapena izango du.